Kontatu behar diguzu, zerrekin zabiltzan eskuartian azken aldian. Bakit, arrakastan zabiltzala, ez da? Bueno, la verdad que nago momentu oso onea. Nointxe estrenatu berri da Reina Roja, Prime Videon, novela arrakastatsua. Bai, izan da, bueno, Espainian egonda jende guztia telesailaren zain eta oso arrakastatsua. Bueno, munduan, Indian edo zein tokiat, osea... Eta jakiten da kanpoan zenbat jendek ikusi duen? Bueno, bai, kateak egiten du, zenbat jendea ikusten duen. Gero, bueno, gaude, badago Euskal Telebistan primeran edo, dago detektibeture, baina ointxe estrenatuko da ere TV1, Televisión Españolan, eta ointxe nago pelikula rodaje batean, Antonio Resinesekin. Ope! Antonio Resines, claro, oso celebrea, eta bueno, berarekin lan egitea, ederra Grazia Olaio ere, ointxe gabiltza, komedia bat egiten, egon naiz ere beste rodaje batean, urteko hasieran. Ba, gauzakin zaude eskuartian azken Paco aldian. Leonekin. Gauza mordo batekin, ez Ba, da? bueno, hortzen abilda, hori da, momentu ederra, niretzat. Hainbeste gauzakin nola moldatzea hainbeste gauzakin eskuartian? Bakazu denbora dane iristeko? Ba, bai, lan honetan, pues daude, hainbat denboraldi ez duzula ezer egiten, eta beste batzuetan ez duzula, ez daukazula Arnazartzeko denborarik. Baina, bueno, ointxe nabil ondo, osea, iaz izan nuen denbora saiako hainbat lanarekin. Askotan ere, ezetz esan behar lanan. Baina, bueno, normalan... Adibes, detektibeture, nola juntan rodajia, nola izan zan hori? Hori izan zen... A ber, untxiak ez ditutaztu. Belarriten detente gehatuko detektibeture izan da, zoragarria, zeka, izan da San Fran, osea, hor Bilbon grabaketa, San Francisco, nik abesten nuen San Franco oruen, eta kao, niretzat da, hor bere barren grabatzen, osea, hainbat lekuetan, eta oso divertigarria. Gero, klaro, nire pertsonaia dela hor putetxeko, San Franciscoko putetxeko nagusi bat. Eta oso divertigarria da, egitea, alde batetik, nire lanbidean horrein arrojan egiten dut, hor Euskaldun ama bat, eta bapatean egiten dut hor putetxeko jabe bat, osea, gero, egin genuen ere iaz Las Chicas del Trébol Euskalduna jauregian, eta oso arrakastatsua Bilbon kokatuta, eta oso divertigarria, eta nintzen Galerias Preciadoseko dependienta bat, osea, kokatuta dago orain dela 40 urte, uholdeetan. Uholde handi hori ontzana, ez da? Gero, ointxe egin dut Paco Leonen pelikulan, izan naiz epailea. Zerren epaile? Zerren epaile? Ba, horre, epai batean, epaile nagusia. Vale, ez publiko epaile, ez benetako epailea. Bueno, epailea izan naiz, ez dakit Euskal Telebistan guazenen, edo ez bagoazen edo hainbat, baina oso divertigarria. Eta adibidez, olako momentutan guztiz sartzen zea papelian, edo kostatzen zaizu aktore lanak itia, edo... Ba, ez, eta gainera oso divertigarria da, bilatzea, ez dakit nor zaren, eta hasi hori ikerketa lan horretan, nor zaren, hori, eta bilatu... Nola iten dezu lan hori adibidez esaten dizunean, bueno, pertsona jau izango zea, ez da? Papelian sartzen azte zea. Zehazte zea, etxen ja, ariketak iten horre estilu aurrian da, nola kudeatzen dezu hori? Ba, ez, bueno, ariketak, askotan, klaro, subtestua botatzen edo aurpegiak usten oin grabatu dute casting grabatu bat, eta izpiloaren aurrean, ikusteko, emakume horre seria bat, eta ikusten begiratzen nire aurpegia. Taparre harrakateko zaizkizu, Zuzeanak engainea, Serio jarri behar denean, nola lantzen dezu Zuzean celebriagin? Kontuz, nirekin. Ondo moztu hori,
bestela. Akabo. Balekua. Bueno, ez daukat lanik egiteko. Eta, abestu pixka gaina zu asko guztatzen zaizu, ez da? Abestia eta koronda ibiltzia eta, ez da? Bai, ointxe egin dute nire maistra, kantua maistra, egin du Ave Maria bat bere amarentzat konposatu du, eta oso polita. Baina igual joango gara, ordan Elizara joango gara. Estoy haciendo en serio. Ave Maria, gratia plena, Ave Maria, Dominus tecum, benedicto sunt in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesu. Ederra hor, Ai, ama, baina hori zertzan, zeizkuntzata hori. Latin. Latin, ez, esan behar nun, bai. Latina. Eta hori ez detela ulertzen latina, Latina, Ave Maria bat, ederra egin duena, Maria Bravo. Nondik noa ibiltzen zea abesten? Bueno, abestunik egiten dut normalean kabaret edo musikal edo lakoak. Ez da kuplea, izugarri gustatzen zait, baina, bueno, hau nire maistra, Maria Brabok, pues berarekin ikasi dut hor ahotsa kokatzen, eta berarekin egin dut, pues igual, zarzuela gauzak edo olako gauzak Elizarako Ave Maria hau. Baina ni naiz kupletera hutsa, ni naiz más de... Tengo jardín en mi casa, que es la mar de re bonito, no tengo quien me lo riegue, y lo tengo muy sequito. Esplikatuta geratu da, ez da? Bai, oso, goitibera. Osea, niri gustatzen zaizkit horrelako abestiak, ez da? Ona, basea, botza dotore eta pertsonala dagazun. Ona. Ikasi dut. Bai, bueno, dana ikastea biztan da, nik kostatuko zaita abesten ikastea, Bueno, seguro kondo abesten duzula.